Gure aurrekoak gogoratzeko haien historia kontatzen dira. Eta anekdota horiengatik dakigu pertsona hori nolakoa izan zen. Rolak ezartzen zaizkigu eta rol horiei jarraiki oroitzen gaituzte. Amaren amonari buruz esaten da erlijiozalea zela. Eta horretzekin geratu da. Amona Susanak gona luzeak janzten zituen eta ospina ere edaten zuen, aurpegia zurbilago izan eta bere edertasuna apaltzeakaitik. Gabonetan jaiotza handi bat hartzen zuen etxean, etxeko saloi osoa hartzen zuen horretarako. Berak egiten zituen eskuz, jaiotzarako argizarizko irudiak, egiten zituen artzainak eta ardiak, egiten zituen santuak. Mendiak goroldioarekin moldatzen zituen eta ibai txiki bat ere izaten zen benetako urez.